eta zuek denak burgasi bat atera zenuzten. Handik Euskara, zuk zergatik ez, guk. Euskara, zuk zergatik ez, orain zuen birtute zuen indarrez, orain zuen birtute zuen indarrez. Euskara itxaso urdin eta zabal bat izanen da eta guria da. Euskara itxaso urdin eta zabal bat izanen da eta guria da. Euskara